Ikasi ditzagun ipuinak. Lau anaia eta beren aita elkarrekin bizi ziren etxe batean. Ez zeukaten ez dirurik eta ez lanik. Oso behartsuak ziren. Eta aita hil zenean, bakoitzak lanbide bat ikasi behar zuela erabaki zuten. Elkar agurtu ondoren, bakoitzak bide desberdina hartu zuen. Baina ez ziren betiko sakabanatu. Handik urtebetera berriz elkartzekotan gelditu ziren lau anaiak. Pasatu zen urtebete eta berriro elkartu ziren lau anaiak. Eta bakoitzak zer lanbide ikasi zuen kontatzen hasi ziren. Nik astronomo ikasi dut, esan zuen lehenengoak. Izarrak eta urrutiko gauzak ikusten ditu astronomoak. Eta nagusiak tresna luze hauxe oparitu dit etxera etorri aurretik. Teleskopioa du izena. Nik nahi ditudan gauzak ikusten ditut hemendik. Nik josten ikasi dut, esan zuen bigarrenak. Munduko jostunik onenarekin aritu naiz lanean, eta edozer gauza josten duen orratza oparitu dit nagusiak. Egurra, harria eta burdina ere bai. Nik ehizan ikasi dut, esan zuen hirugarren anaiak. Lehoiak eta era guztietako animaliak harrapatu ditugu. Eta agurtzerakoan nagusiak eskopeta hau eman dit. Baina ez da beste eskopetak bezalakoa. Apuntatutako guztia botatzen du honek. Laugarren anaia isilik zegoen. Ez zuen hitzik egin nahi. Baina beste hiru anaiek haren berri jakin nahi zuten. Zuk ez al duzu ezer ikasi? Galdetu zioten. Bai, ikasi dut, baina lotsatu egiten naiz zer ikasi dudan esaten, erantzun zien. Ez lotsatu, eta esan beldurrik gabe zer lanbide ikasi duzun. Ba, nik lapurretan ikasi dut, esan zuen azkenean laugarren anaiak. Garai hartan gertatu zen Baldomiro erregearen alaba Irene herensugeak eraman zuela. Eta sari handiak agindu zituen erregeak hura aurkitzen zuenarentzat. Astronomoa bere teleskopio luzearekin alde guztietara begira hasi zen Baldomiroren alaba non zegoen ikusteko. Eta non zegoen jakin zuenean, lau anaiak erregearengana joan ziren. Eta esan zion astronomoak: Badakigu non dagoen zure alaba Irene. Gu prest gaude hura askatzeko. Baina itsasoz joan behar da hura dagoen tokira, eta guk ez daukagu itsasontzirik. Baldomiro erregeak zeukan itsasontzirik onena eman zien lau anaiei. Eta hantxe joan ziren laurak erregearen alaba askatzera. Iritsi ziren lau anaiak herensugea bizi zen itsas bazterrera, eta esan zion astronomoak lapurrari: Han dago erregearen alaba, joan zaitez isil-isilik eta ekartzazu hona. Gu hemen egongo gara zuen zain, kontuz ibili. Herensugea lo zegoen bitartean, lapurrak heldu zion erregearen alabari eta itsasontzira eraman zuen. Esnatu zen herensugea eta erregearen alaba lapurtu ziotela ikusi zuenean, itsasontziari eraso zion. Baina han zegoen ehiztaria. Jo zuen tiroz herensugea. Eta zilipurdika batzuk egin ondoren, bertan gelditu zen hilda. Baina hil baino lehen zilipurdika zebilela, herensugeak itsasontzia zulatu zuen. Itsasontzia urez betetzen ari zen, eta poliki-poliki urpera zijoan. Erregearen alaba beldurturik negarrez hasi zen. Eta esan zion orduan astronomoak jostunari: Atera zazu zure jostorratz miresgarri hori, ea egia den edozer gauza josten duela. Jostunak orduan atera zuen bere orratz luzea eta itsasontziaren zuloa josi zuen. Ez zen ur tantarik sartu gehiago. Handik aurrera oso ongi egin zuten itsas bidaia, eta lau anaiek bere jauregiraino lagundu zioten erregearen alabari. Erregeak denbora luzez bere alaba besarkatu ondoren, eskerrak eman zizkien lau anaiei. Baina eskerrak bakarrik ez,. Diruz betetako poltsa bana ere bai. Eta lau anaiak poz-pozik joan ziren etxera. Eta haiek etxera pozik joan baziren, gu ere pozik bizi gaitezen. Le roseau est toujours plus vert dans le marais d'à côté. Toi t'aimerais bien vivre sur terre, bonjour la calamité. Regarde bien le monde qui t'entoure dans l'océan parfumé. On fait carnaval tous les jours, mais tu ne pourras pas trouver sous l'océan, sous l'océan. Doudou c'est bien mieux, tout le monde est heureux sous l'océan. Là où il bosse toute la journée, esclavage et prisonnier.